Eta afiziorik eta hola baduzu? Bueno, ni bateria jotzen dut. Eta bai... Bateria jotzezu? Edo talde bat daukazu? Bi taldetan egon naiz, HDH rock taldea eta la Lentejas punk. Nola? Bai, herria deiato zen HDH. Herria deiatoz? Deiato. Hernia deiato rock? Bai, zehasi ginenean, eta nola zeizena jarriko dugu, zeizena. Gitarra joleak hernia deiato, bueno, daki zergetik egiten dudan hemen, hernia deiato dago hemen. Bueno, hernia deiato egin, eta geratu ginen izen horrekin. Eta gero beste talde batekin hasi nintzen, Lentejas con punk. Lentejas con punk? Bai, poesia eta punk, eta oso binomio ederra. Lentejak zian poesia? Eta punka? Bai, bi gauza, ritmo de punk, Lentejas. Eta gero ja hori ere bai historiara pasatu da, eta orain dago beste talde ezberdina eta oso potente ere bai, da Iai irrintzi taldea. Iai irrintzi taldea? Bai. Eta iai da irrintzia botatzealako ai. Ai da como ai, un lamento, ez? Botako zuzuk irrintzi bat? Bueno, baina zuk ere bai. Bueno, venga. Orain? Oantxe. 3, 2, 1. Bueno, hemen, hau da, nire lehenengo instrumentua, txistua. Pello, Jose, Per, tabernan dago. Invento oso ona. Oso ona, eta bitu, gaizke txirrindularia ere izan naiz. Bueno, eta instrumento gehiago? Bueno, hau. Polita da, oso polita. Aber, azmatzen duzu nola, jo. Hola ez da, ez? Ez, Gaztinoa! soinuk ez du egiten orduan Ez du horrela soinuk ez egiten da. ez. Matxalen ez dakit. Benetan, sopita zeskatzen duzu? Sopitas. Hau, sudurrarekin jotzen da. Sudurrarekin? Bai. Baina... Egin froga. Claro, eta multia balima dituzu? Ez da zerretatzen. Zu tabernatan daten duzu kalimotxo hemendik hortik eta berdin duzu. Ireki haua. Eta Zestuarrakin ez du funtzionatzen. Bueno. Luiandokoa izan behar dezu. Izena badauka? Sudur txifloa. Sudur txifloa. Hauta gero, ez dakit zer gehiago bat. Pandero bada, ez da? Bai, da pandero bat, baina da pandero berezi. Partxea apurtu zitzaidan, eta lagun bati galdetu nion, ez da esan zidan. Zuk ez duzu radiografia zahar bat, eta nik, bai, bajarri. Eta egin nuen froga eta bitu. Hau da nire 4 elefiko. Izkabezurra da. Ea, Minutan aguenean edo, bartxan dut panderoa eta nabaritzen dut hemendik klak. Sendatu ite zaizu? Eta senditu, bai. Zuriakin balio du niretzako? A ber, egin froga. Funtzionatzen du. Baina badu funtzionatzen duen beste instrumento bat. Masajea zelta. Eta erakutsiko duzu. Hau da, hau asko maite dut, adarra hau. Hau beti egonda nirekin, kontzertu guztietan, HDH, La Lentejas, manifestapenetan, masaje bat emango dizut honekin. Osea, horrekin masajea hola... Ez, baina ikutu, suabe da. Bai. Eta hori bizkarrian eman da, konpontu baino igual okertu, ez da? Lasai. Arna sartu, eman buelta, horrela. Lasai, relajatu.
Venga, masaje celta. Bai. Hartu arnasa, Matxalen? Zer moduz? Pisua kenduta bezala. Bai, Oso ondo?